Tira gure txapelketaren eta neurri hartzearen momentua bukatu da, eta oraintxe, bai epaimaikidearen eta bai idazkariaren lana egokitzen zaie beraiei azkeneko lanak egitea, eta guztia batu bitartean, eskatuko diogu bikoteei fandangoa eta harina dantzatu dezaten, eta hala lehenengo 5 bikoteei eskatu nahi dizuet oholtzara etor zaitezten fandangoa dantzatzera, eta publikoak ongi etorri egingo diogu, eskertuz. Eskerrik asko, zuen friskitin hotxek alaitasuna ematen dute. Eta hurrengo 4 bikotei mesedez eskatu nahi dizuet zuek oholtzara etortzeko, harina dantzatzera. Eta bien bitartean, saria banatuko ez zuen Azpeitiko udal ordezkariak ere hurbildu zaitezten eskatu nahi dizuet. Leire Sarasua, Idurre Zabaleta, Egoa Lartzabal eta Edurne Enparan, zuek izan gozerate sariak banatuko dituzuenak eta alde zuenean behintzat etorri edo hurbildu gugana. Eta besterik gabe, azken 4 bikoteak etorri, harina dantzatzera. Txalo bero bat, dantzari hau ere.